Baina guk herritar bezala ere, nola kudeatzen dugun gure lurzorua, ari gara horrekin, edo okerragotzen klimaren aldaketaren logika hori, edo hobetzen. Zure baratzea nola lantzen duzun, edo zure inguruko basoak nola zaituzun, edo nola permititzen duzun, ala ez, eukalipto batzuekin betetzea mendia, edo lortzen duzun baso natural bat, eta lurzorua hobetuko duena landatzea. Bueno, horrek denak eragina duela klimaren zoramenean.